Zein da zure ametsetako bidaia? Bakarrik bidaiatzen duzu ala jende gehiagorekin? Guztia antolatua edo improvisazioari bidea irekitzen diozu? Aukerak anitzak dira, guztiak balekoak. Momentuan bilatzen duzunaren araberakoa izango da aukeraketa. Motxila turista bere kabuz bidaiatzen duena da, egutegirik gabe, loturarik gabe, erreserbarik gabe, improvisatzen. Gustora, lekuarekin jotzen duenean, denbora gehiago igaroten du bertan, eta tokiko kultura eta jendea ezagutzearen ganako interesa erakusten du. Ez du bidaiatzen lekua ikusteko, bizitzeko baizik. Orokorrean aurrekontu mugatua izaten du, beraz, leku merkeak aukeratzen ditu, jateko, lotarako eta mugitzeko. Bere gauza guztiak bizkarrean eramaten dituelarik. Plana gustoko baduzu, hor doakizu zaholku batzuk. Motxila perfektua eroso egiten zaizun hori da. Atal edo departamentu askorekin barruan sartutako guztia ahalik eta eskuragarrien izateko. Gogoratu, zure zerpa zeu izango zarela, eta zenbat eta gauza gutxiago eraman, bidaia errazagoa izango dela. Oinetako erosoak aukeratzea zeharo garrantzitsua da. Hanka babestea eta zoazen lekurako egokia izatea. Erraz lehortzen den jantziak eramaten saiatu eta gauak aprobetxatu garbiketak egiteko. Zure kabuz joateak ez du esan nahi bidaia antolatu behar ez duzunik. Etzetik irten aurretik irakurri alduzun guztia helmugako lekuari buruz. Ohiturak, arriskuak, interneten hainbat forutan jendeak bere bizipenak kontatzen ditu. Aurkitu laguntza bezala baliagarriak direnak eta informazio ugari atera dezakezu. Zure dokumentazio edota informazio garrantzitsua eskaneatu eta zure posta elektronikora bidaltzea ideia ona da. Kanpoan zaudenean edozer gertatuta ere eskure izateko. Lapurreta eta edozein arazoren aurrean beti izango duzu zure posta begiratu eta dokumentazio horretaz jabe egiteko aukera. To see it go. Oh, we let